Arratsaldeon ikusle. Prestatu dugun jaialdia hastera doa. Hiru txilipurditaneko ikasle eta irakasleak prest daude. Gogotsu, ondorengo oharrak garrantzitsuak dira betetzea. Artista txikien ahalegina eta kontzentrazioa ez oztopatzeko. Adi beraz ondorengo oharrei. Ahalik eta zarata gutxiena egin. Isiltasuna aurrek kontzentrazioa mantentzeko oso garrantzitsua da. Ezinbesteko dute. Eszenatokian dauden bitartean ez agurtu eta ez keinurik egin zuen haur edo etxeko txikiari. Ez despistatzeko, noski. Antzokiko aldameneko atetik ez sartu eta ez irten. Goiko sarrera irtenak erabili. Argiak ez du mesede egiten prestatu ditugun proiekzioetan eta aldameneko atetik argi asko sartzen da. Besterik ez, baina ez ahaztu aipatutakoak oso garrantzitsuak direla betetzea. Disfrutatu jaialdiarekin. Jaialdiko protagonista guztiak harribitxiak dira. Guztiak ezberdinak, anitzak, baina guztiak zoragarriak. Eta elkarrekin, irakasleen ezinbesteko laguntzarekin, arratsalde eder bat pasatzeko parada emango digute. Gozatu, jaialdia hastera doa. Zonki izango dau. Bai, ez? Neska. Musiko ze plano jarri paratxoa. Zer moduz argiak? Zer eguzki da hona, daunek? Zer polita. Ai, neska. Ai, ama. Baina, Baina, ¿quieres, Hola. Alerta. Guapa. Ai. Bagoaz. A ver, begiratuko ondo, Arratsaldeko 6:30, ongi. Claro, dagozu, Bai, oso ondo. Bai? Vale, vamos a dar la entrada, 3, 2, grabatzen! Kaixo, hemen gaude urtero bezala, Txilipurdi telebistan, ataunen gaur. Antzoki dotore honetan, azken 5 urteetan egin dugun gixara, ikasturteko antzerki jaialdia zuzenean eskaintzen. Esan bezala, 5 urte betetzen ditu ekimenak, 5 urte oparo, antzerkia eta zirkoa ardatz izanik, protagonista txiki, gazte naiz helduek beraien sormenaz, abinezia ugari eta une gogorangarriak marraztu dizkigutelako. Bertan gaude, Odeiontzu eta antzerki irakaslearen eskutik, aurtengo antzerki ikasleek prestatu dutenaz gozatzeko. Gure protagonistak, ostegunero, ilusioa, irudimena, lotxak, ausardiak, laguntasunak eta hainbat balioz, antzoki honi irudimenaz bada ere, hormetako koloreak aldatu dizkiote, eta herri txiki bezain handi honi handitasuna eskaini. Antzerkia jolasa eta bizitza dela sinistua dute. Gaur, antzerkia bizitzarekin jolastea dela erakutsiko digute. Jakin badakigu, korapilo asko askatutakoak direla gure txilipurdiak. Zuzeneko honetan gainera, badut konpainiaren ikuskizun musikatuaz gozatzeko aukera ere izango dugu. Gozatu beraz, gaurko ikuskizunarekin. Aiba. Neska. Barkatu? Ataungo antzokia. Ataungo antzokian zaude. Zuzeneko bat eman dugu, jaialdia hasi da. Juanita ikusi duzu? Juanita, ez barkatu eske gazetaria naiz, ez dut Juanita ezagutzen. Juanita zure ontza da. Ni ez naiz Juanita, inara izena. Barkatu, Juanita bizkazarrago da. Bale, bueno, uste zaitut, gerarte. Eta kamera? Ataungo antzoki da, hau? Neska hau presa dauka, eta ez dakit. Ai, ama, que nervios, esan didate, hemen zer pasatu behar da. Eta, zarrera mazuen neska superjadora, eta esan di, ai, gorde zarrera ondo, porque ikusten dala, menzen bati badau, eta agian gero bukarea, igual tenemos premio, eta esan digu, herriko
denda baten, ez dakit, una txapa matega de konsumo lokala, eta zakizte, eta bueno. Merineran ket, bat, 3, 7. Espero hori tokatzea. Ai, que nervios, por Dios. Eta Juanita ikusi duzue, porque nire ditu hemen xabera berekin, eta claro, la tía estaba maquillándose porque nos han dicho que baratiza... Txalean, zer ondo egitea. ¿Xabera qué es tu? Un tonto que llevo ahí. Yo la fajita, encima la meter. La fajita, la renta bost. Bueno, artista, gaur estrena dira. Zer batxarekin dira. Minutu bat barru hasiko. Mesedez, eseri duen lekuetan. Juanita da meso. ¡Ay, no! ¡Son las artistas! ¡Ay, triunfamos! ¡Ay, sí! Akatsa, sisteman, berroiatu mesedez. Akatsa, sisteman, berroiatu mesedez. Akatsa, sisteman, berroiatu mesedez. Lokurreria egun nagusitu da, gotxara bizitza, besterik ez da. Akatsa, sisteman,
Bai, guazen jolasten jarraitzea. Ui, eta baloia? Hemen dago! Guazen liburutegian galdetzera. Kaixo. Kaixo, ikusi nazue baloi bat. Hemen baloi bat, ez? Eskerrik asko. Zuei. Agur. Melokotoia! Saltxitxoia! Tiburoia. Tiburoia! Atango derrekan baldare marrazoak. Hori da. Badare? Baloia, bai! Loi burdin bat! Handik junda baloia! Aio, handik, segi! Ai, ama! Baute una, guaztek, Baloia! Baloia estan, eta Tiburoia! Beste baloi batekin dago. Bere baita izango da. Guazen biakin jolastea. Maixo, ze polita izan da! Ze polita, Oi, bai,
Bai, konturatu behar ropaik ez da, alda Bai, hori. ama, tio. Eguzkia idezun egun baten grabatu Qué gero nago. fuerte, Ja, egia da. Ze ondo pasa genuen. Bai, Zer gaztetxo, que jatorrak, Tiburroia! Saltxitxoia bai bai. Kale urti betxatzen da, Bueno. bazio hori erre. Azaldu zan baloia, azaldu zan. Ai, ze politia txalde pasatu genuen primeran, Bueno, txalo handi bat gure artista txikiei eta jarrai.
zuen zer gertatu zaien txiki. Baloiakin? Haze baloi bigun. Pare hona iken zuten ma. Bai. Bakizu horrek zegoa zeiten nahi. Gure piknika. Bai! Haze gogoa daukagun piknika egiteko. Haze kalentura. Eta dena zure errua. Ez, izan. Ez zela bere errua izan. Ez, izan. Vale. Eta gero haze remedioa, bai? Hola! Ikusi nahi dezute! Ba, ikusi! Ikusi! Gaur piknika egitera gatoz, jan eta edateko gogoz. Zenbat alaitasun eta zenbat poziturrian egingo dugu denok txotx. Txorixo, patata, azeitunak, gaur jango ditunak. Lekua ederra ezia. Gaur pozik egoteko. Gaur piknika egitera gatoz, jan eta edateko gogoz. Zenbat alaitasun eta zenbat poziturrian egingo dugu denok txotx. Txorixo, patata, azeitunak, gaur jango ditugunak. Lekua ederra eguzkia, ta betiko laguna. Piknika egingo dugu bai. Ez dugu beste ezeren beharri, gaur pozik egoteko. Gaur piknika egitera gatoz, jan eta edateko gogoz. Zenbat alaitasun eta zenbat poziturrian egingo dugu denok txotx. Txorixo, patata, azeitunak, gaur jango ditunak. Lekua ederra ezia eta betiko lagunak. Bat, bi, hiru jatera! Pasa, aceituna. Todi, Eskerrik asko. mundu bai patatak. Hemen aurkezu. Ze goxoa txorixoa. Ze marka da? Alejandro. Ze goxa dauden patatak. Nire baserriko dira.
Eta gazta goxo nungoa da. Bastarrikakoa. Eta norbaite badauka garria? Bai. Nik botella huts bat daukat. Hutsa? Bai, bidean egarria sartu zait. Bueno, iturrira noa betetzera. Azkenei gutxina. Normala. Ura erateagatik ote gaudeala? Horrela jarriketa edan da berehala. Edo urari zerbait bota aldiozu? Ni ere berde nago, aizu. Txoropito naizela pentsatzen alduzu? Orduan iturriko urori izan da? Horrela jarri gera urori eran da. Animaliren baten pixan izango zen? Erreaktibitate usaila dago hemen. Neri ez dit inpota zergatik izan den, konponbidea aurkitu behar daulen bailen. Norbaitek ideiari? Begira, ordume batzu daude. Guazen abixatzera. Bestela gure berdina gertatuko zaie. Eta behaiek gure janaria jaten, guazen! A ber, tonto nahiten egea. Norbaitek ideiari? Dalsu? Ez!
makila egiten gara ez aurpegi txuzio ikusten. Badakit, kareta jarriko ditugu. Begida, Maritxu jakintxu! Guazen karetara! Maritxu jakintxu, begira zer gertatu zaigun. Badakizu nola konpondu dezakegun. Goindaira baten dionez, gaixotasun hau pintxipurtitis dala. Eta sendatzeko 4 petalo margarita jan behar duzue. Primera, mila esker! Mila esker! Sendatu zea! Tani? Bai! Katue! Bai! Bai! Pinika egitera etorri gera, gaur arratsaldean parkera. Ez da nahi genuen gizan atera, baina gustorago berriz etxera. Eskolatik irten ta hasi da, gaur gure abentura. Egarritu gara edan ura, da haze kalentura. Pinika egitera etorri gera, gaur arratsaldean parkera. Ez da nahi genuen gizan atera, baina gustorago berriz etxera. Eskolatik irten ta hasi da, gaur gure abentura. Egarritu gara egan ura, da haze kalentura. Maritxu jakintxu salbatu gaitu, petalo batzukin sendatu gara, hau zoriona. Pinika egitera etorri gera, gaur arratsaldean parkera. Ez da nahi genuen gizan atera, baina gustorago berriz etxera. Eskolatik irten ta hasi da, gaur gure abentura. Egarritu gara egan ura, da haze kalentura. Maritxu jakintxu salbatu gaitu, petalo batzukin sendatu gara, hau zoriona. Zer moduz? Ondo, bai. Bueno, guk prestatzen dugun bitartean, lehenengo gauza zorionak eman dizuedan hori, zoragarriak bideoak, oso politak. Bueno, lehenengoa, baloia galdu dela, baina ikusita gero nik esan ez zen polita, ez, baloi bat galdu eta gero aurkitu bi, ez? Zoragarri izango litzateke hori bizitza osoan, ez? Hola gertatzea, zu galdu gauza bat eta gero beti aurkitzen dezunean beti aurkitu bi. Zoragarri izango litzateke ez
da? Zu, kotxeko gintza galdu, baina gero aurkitzen dituzu bi. Metafora bikaina, zoragarria iruditu zait. Bueno, eskerrak, txalo bero bat, mesedez, Odei irakasleari, zoragarri lan egin duelako. Eta, bueno, haudien bideoa ere, zoragarria, bideoklipa, kriston lana, oso ondo. Eta gainera, oso polita iruditu zaigu zeren, bueno, gauza asko ikasten dituzue, ez bakarrik antzerki egiten eta testu bat ikasten. Oso garrantzitsua iruditu zaigu ere, taldean lan egitea ikasten dezutela, ez da? Hori oso garrantzitsua da, osea, que primeran, benetan eta zorionak. Bueno, eta zorionak ere, Manoli eta Juanitari. Zoragarria gure Manoli eta Juanita, eta oso ondo, bueno ba, tres gaude, ez da, oso ondo. Aztera goaz, bueno,